diskurso politiko berri honetan berriro ere epaiketa politikoak etenik ez dute. Astelenotan hontan askapenako kideen aurkako epaiketa hasiko da, ondoren segurako sumariakoa datoz, ondoren ekinekoak, eta hori makrosumarioi dagokionez, borroka armatua zeon bitartean, salbuespen egoera batzuk emantzian Euskal Herrian, baina argi ikusten da, aitzakia bat besterik ez zala, egoera politikoa guztiz aldatu dela, eta momentu honetan jazarpenak eta salbuespen egoerak bere horretan jarraitzen dutela. Askapenaren kontrako epaiketari dagokionez, ba esatea, ez? Ara bagoa zela, Madrilera bagoa zela, esatea arro gaudela gure militantziaz, arro gaudela internazionalistak izateaz eta hori bera aipatuko dugula edo argi utziko diogula hango epaileei. Bagoaz gainera ez soilik arrazoiarekin, baizik eta herriaren babesarekin. Bereziki indartzen gaituena da berrogei herritan baino gehiagotan egin dien herri epaiketak Euskal Herrian eta ez soilik Euskal Herrian, nazioartean ere, besteak beste, Italian, Parisen, Europaren kasuan edo Latinoamerikan, Buenos Airesen, Caracasen edo Bogotan batzuk aipatzea herriaren babesarekin eta sententzia horrekin, herriak libre izatearen sententzia horrekin bagoaz Madrilera. Ikusten da militantzia politikoetik jendea jasartua jarraitzen duela, epaiketak aurrera jarraitzen dutela, eta bueno, gu libre leak mugimendutik dei egiten diogu euskal jendarteari eskubide zibil da politikoren aldeko mugimendu honetan eta dinamiketan parte hartzera. Udazkena naranjaz pintatu behar dugu, epaiketa politikoekin amaitu beharra dago, eta pixkaten dazkaun ekimenak epe motzea behintzat jarrita, astelen honetan askapenako epaiketan harira kontzentrazioak deitzen ditugu herri eta auzo desberdinetan. Urriako 31an Madrileko lagunek Madrilen bertan manifestazio bat deituko dute Euskal Herriarekin elkartasunez eta epaiketa politikoen aurka, eta gu Euskal Herritik ere noski bagoaz, autobusak antolatuko ditugu eta Madrilera joango gara mostruaren bihotzera, benetan esateko nahikoa dela epaiketa politikoekin amaitu egin behar dela, militantzia politikoa eskubide badela eta disidentziako eskubidea dugula.